Hauxe da proba kombinatuan taldeek egin beharko duten lana, taldeak hurbiltzen dute beraien lekura, eta egin beharreko lana hauexe dira. Lokotx biltzea beste hortz lokotx dituzte, gero zakuarekin, 30 kiloko zakuarekin, kirolari bakoitzak bi buelta bat, bi talde daude, bi bikote sortzen, bi bide daude. Denera, lau itzuli, ondotik aizkorak metroko
ikude altzatzailea prest. Neurria hartu.